Zemotetako gaixotasuna den ere jakin nahi dugu. Horregatik Amaia Sagarnari deitu diogu, Basurtuko ospitaleko neumologoa da. Amaia, egunon? Hola, egunon. Nola deskribatuko zenukezuk silikosia? Zemotetako gaixotasuna da eta ze kalte eragiten die birikei? Beitu silikosien neumokoniosien barruen sartzean dire, eta zuk lehen azaldu moduen, silize kristalinoan hautza inhalatu ondoren, birikietan emoten da gaitz bat. Egia da, modurik ohikoena dela silikosi kronikoa, eta silikosi kronikoan barruen badau bat silikosi kroniko simplea dela, eta honek normalean ez dau sintomarik emoten. Eta bakarrik ikusten dugu erradiografian. Erradiografian ikusten da olako patroi nodular bat, bi birikietan emoten dela eta goiko aldean. Baina badau beste modu bat, silikosi kroniko larria dana, eta kasu honetan bai ikusten da estule, arnasestue, eta ganera arnas froga kaltetuten dire eta arnas gutxi egitasun bat agertu alda. Eta ganera bere modu aurreratuenetan eta larrienetan biriki fibrosi bat emoten dau. Eta gero badauz, beste bi modu ez direnak hain ohikoak edo izango zana silikosi aurreratue, hau ikusten da, silikosi normala 10-15 urtera ikusten da gitxi gora bera. Silikosi aurreratuen 5-10 urtera hasten da ikusten birikietako lehenengo alterazioak eta oso lotuta dau silikosi kroniko larriagaz. Emoten dau arnas gutxi egitasun nahiko ez duen. Eta gero silikosi masiboak emoten dire silikosiaren esposizio oso handi bet dauenean, eta honetan kasuetan birikietako antura larri bet emoten da, eta arnas gutxi egitasun larri bateaz, eta batzutan eriotza emoin leike. Gitxi gora bera horrik dire silikosien sintomak. Bai, Amaia, nik ez jakintasunetik egaldetzen dizut, aipatu dituzun sintoma asko, beste gaixotasun batzuekin ere detektatu, identifikatu ditzakegu. Noiz detektatzen da, aipatzen ari garen silikosi hau, erraza da? Sintomatologia ikusten duzuen moduen oso laue da eta estu lapurbet eta arnasestue sarriten ikusten dire. Eta askotan diagnostiketan danerako ja silikosi kroniko komplikauek izaten dire. Ze esan dugun moduen kasu harinek bakarrik radiologian emoten dauri esan zuek. Horraitik oso importantea da arrisku taldeak identifikatu, lanean dausenak, eta oniri jarraipen ez du egitea. Zen normalean, diagnostiketan direlako baina gaitza nahiko aurreratute egoten da. Ez da izaten erreza diagnostikoa da, la radiologia nahiko konkretu edala, eta horregaitik arrisku talderi kontroleko radiografiak eta arnas frogakin behar jakie, sintomakaz hasi aurretik askotan. Amaia, zuek kontsultan nabaritu zuek gorakadarik, mota honetako gaixotasun modu kronikoan edo minbizia forma ere minbizi forma hartu dezakelako baita ere, bada presenteago dagoen zerbait? Silikosia bai dau, silizean esposizioa bai dau minbiziegaz lotute, eta ganera, batez be, silikosi gaixotasuna diagnostikaute daukienan artean. Eta guk gorakada kontsultan, egia da momentuz eskabizela asko ikusten. Guk ikusten dugu silikosi klasikoak direnak, ze egia da paziente hauen, begiratu noan kuriosidades eta 2023-en Asturiaskeko Silikosian Instituto Nazionalak 7 kasu berri diagnostikau zituen Hego Euskal Herrian. Eta 7 aktiboan egon ziren pazienteak dire. Batzuk bai egon ziren kuartzo marmolak aslotute, beste bat arrobiko kasu bat izan zen, danerik egon zan apurbet. Eta, klaro, aktiboan dauzen pazienteak mutuak eroaten dauriez. Eta gero bideratuten dire behin diagnostikoa inde Asturiaseko Silikosi Nazionaleko zentrure. Orduen guk ikusten dugu zenak normalean dire silikosi klasikoak edo silikosi zarragoak direnak. Badeko kontsulta monografiko bat ospitalean gaixotasun honik eroaten dauzena, baina orokorrean dire ja jubilaute dauzen jentea. Amaia Sagarna, eskerrik asko tarte bat egiteagatik, argi pixka bat jartzeagatik, horren beste ezagutzen ez dugun gaixotasun bati buruz,